Bueno, neskak, eta gu berdintasunerako aholkularitza bat izanik, nun kokatuko zenukete parekidetasuna? Zer nabarmenduko zenukete? Niretzat oso garrantzitsua da ordutegien malgutasuna. Daiteken hasi nintzenean lanean, hori izan zen agian gehien harritu ninduena, ez daukagula ordutegi finkorik. Telelan egitea beti aukera izan da, eta COVID-ekin sortutako egoera honetan, egokitzeko gaitasuna izan dugu, guretzako ez baitzen gauza berri bat. Niretzat agian gauzarik aberazgarriena daitekeko kide guztiak berdintasun gaietan formazioa izatea da. 18 langile osatzen du daitekeko erakundea, eta berdintasun zerbitzuko kideak ez ezik, enpleguko kideak baita esango nuke oso jantziak direla berdintasun gaietan. Gainera aurten egindako sentsibilizazio ekintzak oso arrakastatsuak izan dira, eta ditugu ekimenik hauek guztiak izaten ziren. Eta ez kanpoan bakarrik, guk ere berdintasun plana egiten ari gara eta gure arteko harremana sendotzen ari dira. Gainera, euskarako plana egin genuen eta praktika onak aurrera eramaten ari gara. Adibidez gaur egun gure artean euskara solasean ari gara. Daiteken, gauden taldea, espezializatuta gaude emakume eta gizonezko berdintasun formazioan, genero ikuspegia txertatzeko formazioan, eta baitaren proiektuen kudeaketa integrala ematen dugu. Lantzen ditugu horiek administrazio publikoei zuzenduta, enpresa pribatuei zuzenduta, hainbat elkarte, erakunde, eta bai talde edo banakako pertsonei zuzenduta dago. Zerbitzuetan eskaintzen diegu berdintasun diagnostiko eta plana, kontziliazio planak ere eskaintzen ditugu, genero ikuspegia txertatzeko prestakuntza plana, baliabide didaktikoak, eta gero proiektu integralak kudeatzen ditugu. Guzti hau aurten egiten ditugu 25 urte. Eta espero dezagun beste hainbat urte egitea eta bezeroa guregan konfiantza hartzen jarraitzen.